Bueno, kaixo, arratsaldeon, eta ongi etorri ziaten hitzaldi honetara etorri ziaten guztiei. Baita ere hitzaldia online jarraitzeko aukera badago, eta pentsatzen dut norbait ere egongo dela guri jarraitzen. Bueno, gaur Juantxo Egaña daukagu hemen gure artean, berak Kots familia baten erretratua izeneko hitzaldia eskainiko digu, eta hitzaldi hau dago lotuta Kearen eta Lanbroren artean, izeneko erakusketarekin, hemen San Telmo Museoan ikusgai dagoena, maiatzaren 23 arte. Ez dakit erakusketa ikusteko aukera izan duzuten, benetan gomendatzen dizuet aretotikan pasatzea, bertan Sigfrido Kots bengoetxearen argazki pila bat ikus daitezke, haietako batzuk, gehienak orain arte erakutsi ez direnak, gerra zibilean egindakoak batez beste. Gaur nik uste dut Juantxo bere obraren inguruan baino gehiago pertsonaren inguruan hitz egingo digula. Sigfrido Kots bengoetxea Donostian jaio zen 1908an, bere aita argazkilaria zen ere, Willy Kots, Alemaniatik etorri zena, eta Donostian bere denda edo argazki negozioa ireki zuen. Sigfridoren anaia ere argazkilaria izan zen, nik uste dut familia guztia egondu dela oso lotuta argazki eta argazkilaritzarekin. Gaur egun arte ere, nik uste dut iristen dela lotura hori. Juantxo Egaña, bera ere donostiarra da, eta bere ibibide profesionala argazkigintzaren inguruan ere eraman du, hainbat arlo ezberdinetan lan egin du, argazkilari bezala erakusketa asko egin ditu, artearen argazkigintzen ere espezializatua dago, eta arte liburutan bere argazkiak ikus daitezke, arte liburu askotan. Baina argazkilaria bezala bakarrik ez, eta argazki artxiboetan eta bildumetan dokumentazio eta ikerketa lanak ere egin ditu, eta argazkien erakusketan ere komisario bezala aritu da, eta museoan justo aipatzen dugun erakusketa honetan ere bai, komisario lanak egin ditu, Li Fontanarekin batera. Bukaeran, galderak nahi balin baituzu egin, aukera dago, nire lankidea pasatuko da mikrofonarekin. Besterik gabe, Juantxo? Bai, kaixo, atxaldeon guztioi. Jarri dizuet hemen ikusteko Kotsen zuhaitz genealogikoa. Ikusten duzen bezala, daude 3 Billy Kots, 2 Sigfrido, nahiko komplikatua da zuhaitz genealogikoa. Hitzaldi, familia hau osatzen duten argazkilarekin hasi nahi nuke. Lehenik eta behin, Alemaniatik etorritako Billy Kots ez nobeiz. Hau da, oso gaztea, bere semeak Sigfrido, hau da bere emaztearekin, Iñasi, Billy eta Pablo. Hau da, Pablo eta bere alaba Carmen. Lehenengo mundu gerran, bere iloba Alberto Sommer Kots Alemaniatik dator. Eta gero, Alberto Sommer García semea. Zerrenda hontan, ezin da falta Sigfrido Kots arruti. Karrera bikaina, argazkilari bezala eta bere alabak Nagore eta Edurne. Euskaldunon egunkarirako lan egin zutenak. Justi García Kots, Sigfrido Kots arrutiren iloba fotokazetaritza lan egin zuen. El Mundo egunkarirako eta nola ez dugu Billy Kots Lubeli ahaztu. Pablo Kots bengoetxeare optikaren semea. Billy Kots, hemen dezue berriro, izan zen argazkilari belaundi horretako lehena. 1879an jaio zen Olixen, Alemanian. 19. mendea, amaitu baino lehen ezagutzen ez ditugun arrazoiengatik eta Alemaniatik bizi zuen egoera txarra, aukera berriak bilatzea erabaki zuen. Biarritzen egonaldia txiki bat egin ondoren. Donostian ezartzen da eta Benjamin Resines argazkilariarekin hasten da lanean. Hemen dituzea Benjamin Resinen argazki batzuk. Benjamin Resines Donostiako Bulebarreko 19 zenbakian zuen estudioan.
Resines erretratu gile handia zen, eta erretratu askotan bromoleorako teknika erabiltzen zuen. Gero, bilikotxek ere erabiliko zuena, era berean. Donostiako egonaldietako etxe errealaren argazkilaria izan zen, eta Euskal Herriaren adizkiden elkarteak antolatutako 1900eko erakusten parte hartu zuen. Bere argazkiak garaiko aldizkari ilustratutan argitaratu zituen. Hala nola, La Esfera, Monovedades, Nuevo Mundo eta Mundo Gráfico. Benjamín Resines argazkilari piktorialista gisa definitu dezakegu. Piktorialismo, termino inglesezko piktorialetik dator. Irudi edo kuadro, esain nahi badu. Piktorialismoa 1880an hasi zen eta ia Europa osotik eta Estatu Batuetan zabaldu zen. Argazkilari piktorialistek pinturarekin edo beste arte disiplina batzuekin aldera daiteken artetzat hartzen dute argazkiak. Joera horretarako argazkilarien estetika argi naturalaren erabilerak, paisaiaren nagusitasunak eta errealitate iragazten duten eta eszenaren ikuspegi impresionista ematen duten efektuek eta pigmentu prozesuen erabilerak markatu zuten. Konstantino Puyo, piktorialistaren argazki hau 1900 urtekoa da. Puyoren argazkietan emakumezkoen irudien presentzia nabarmentzen da, beti. Billy Koch Snobeis antzeko argazkiak atera zituen. Billy Kochek 1908an ireki zuen bere estudioa hasieran askatasunaren hiribideko 20. zenbakian. 1921an hiribide bereko 24. zenbakira aldatu zen, eta 1935an itxi zen arte 40. zenbakian. Txiki Zabalo dendaren logotipoa egin zuen. Horiek da originala, Txiki Zabaloren logotipoa. Magdalena Goikotxean Donostiarrarekin ezkonduta 4 seme-alabak zituen Billy, Sigfrido, Carmen eta Pablo. Bueno, hemen ikusten duzue, hori da familia. Eta seme-alabak hauek dira. Euskal Herriko hainbat lehiaketan parte hartu zuen epaimakide eta lehiakide gisa, eta bere argazkiak Mundo Nuevo eta La Esfera de Madrid publikatu zituzten. Hau da Jose Maria Salaberria idazlea. Halaber, argazkigintzari buruz idatzi zuen hainbat komunikabidetan, Madrilgo Moda Elegante, La Gran Vida eta El Heraldo de Madrid bezalako aldizkariek. Madrilgo Arte Ederren zirkuloko erakusketen berri eman zuten, eta Billy Kochen argazkiak handiez, erretratuez eta oroar haren biluzi zoragarriez hitz egin zuten. Gipuzkoako lehen argazkiareton parte hartu zuen, kritikaleria bere lanari buruz hitz egin du. Willy Koch da guztiok miresten dugun maisu handia. Kochen sentiberatasun eta izaera artistikoa agerian uzten du ikusgai jarri zituen lan loteak. Emakumezkoaren erretratua, 25 zenbakian, bikaina da. 28an biluzik grabatu klasikoa baten indarra du. Ezin da gehiago eta hobeto komunikatu arte plastiko zaharraren emozioa. Marina, Inglaterrako estampa fin bada, eta besteen beste esan dugu, paisaiari buruz. Artista honen eskuan dagoen argazkiak artista izateare uzten dio arte kategoria eskuratzeko. Itanak dira hori Billy Kochen argazkiak eginak. Joera berrien aitzinderetako bat izan zen Billy Koch, eta ezbairik gabe abanguardia sortzailearen maila gorena eraman behar zuen argazkia. Euskal Herriko piktorialismoaren aitzinderetako bada. Bere dendan 20 laguni eman zien lanan. Positibatzaileen, erretokatzaileen eta argazkilarien artean. Euskal Herriko argazki estudio garrantzitsuenetako bat. Bera da, bere. Haren seme-alabak aitaren lanaren arrastoari jarraitu zieten, baina Sigfrido eta Willy izan ziren esanguratsuenak. Pablo, hau da Sigfrido, Billy Koch,
Pablo optikari lanetan eritu zen, eta Carmenek dendan eta gerran estudian eta laborategian laguntzen zuen. Carmenek Sigfridoren lanak aitaren ibilbidea jarraitzen du pixka bat, eta erretratu gile handi bihurtu zen. Aitak piktorialisten prozesuak erabiltzen jarraitzen duenez, adibidez bromoleak. Familiak 2019an 800 negatiboak gora eman zizkion San Telmo Museoari, bai, eta 1998an argitaratutako País Basko Gipuzkoa albun ere maketa, eta Gerra Zibileko albuna. Gerra Zibilari dagokienez Sigfrido Koch 1956ko uztailaren 18 inguruan idatzi zuen bere eguneroko bizitza. Bueno, da albun Gerra. Eta da País Basko Gipuzkoa. Eta hau da aitaren pelotaren argazki bat, hori da Sigfridona, eta hemen ikusten duzu, hori da aitaren agina, semea eta biloba. Osea, Billy Koch, Sigfrido Koch eta Sigfrido Koch Arruti. Konparaketa bat. Bueno, bere egunerokoa. 1936ko uztailaren 18. Siguiendo la costumbre en mí creada, me fui dicha noche a reunirme con mis amigos en el Café Kuch. Serían las 12 aproximadamente de la noche, oímos una descarga en la calle Iztueta. Este fue el primer chispazo del levantamiento. Decidimos marcharnos uno a uno a casa, pues nos figurábamos que algo gordo sucedía. Me fui a casa y oí en la radio lo que sucedía. Todas las ciudades de España la tenían en aquellos momentos, levantamientos, luchas, saqueos, incendios, etc. Se me entorpece la mano al escribirlo, lo que presencié durante mi estancia, bastante comprometida por ser alemán, hasta el 24 de agosto, día de nuestra partida para Alemania. Es mejor que muera en mí que volver a revivirlo. Es sencillamente horroroso. He sido toda mi vida político. Lo único que me ha interesado siempre ha sido el trabajo y el hogar. Y hoy me veo envuelto en la ruina política. Es probable que me llame a mí mismo egoísta, pero ¿qué le voy a hacer? He vivido lo que llevo de matrimonio feliz con mi mujer. Con el mejor de los mortales pueda vivir hoy. Y nuestra felicidad rayó en su gozo cuando en febrero tuvimos nuestro primer hijo. El mundo nos parecía nuestro y de la mañana a la noche todo se derrumba. Todo se desploma, todo. Es triste, tristísimo. Las consecuencias que una revolución trae consigo, muertes, ruinas, pero más esta, la que sucede, pues mucho me temo y ojalá me equivoque, todo esto traerá un conflicto mundial y la sangría aún será mayor. Hori da, bigarren gerra mundiala hasi baino lehen, bera hori idatzezun bere egunerokoan. Parece mentira que en la mente de los hombres se hayan borrado las escenas del año 1914 y que la memoria de los millones de muertos que dieron su sangre no haya adelantado nada en esta nueva generación. Es lo mismo que antes, a peor. Augusto Anogei, idatzezun. El gobierno alemán, por mediación de su representante, había recomendado a sus súbditos la conveniencia de abandonar el territorio español. De lo contrario, ni respondía ni garantizaba sus vidas. Así consulté con mi mujer y decidimos marcharnos con nuestro hijo. Tenía 4 meses. En compañía de mis padres y hermanos, abandonando todo, casas, negocios, parientes, amigos, etc. No sé lo que encontramos a nuestra vuelta. Es para nosotros una pregunta que no sabríamos responder. Preparé como pude las maletas, lo más indispensable, pues solamente podíamos llevar 3. A las 9 de la mañana nos despedimos de los padres y hermanos de mi mujer. Con la escena consabida, abrazos, lloros, etc. hasta la vuelta. Pero ¿cuándo será? Ya veremos. Nos faltará alguien de nuestros queridos. Qué pena nos daba el sufrimiento de todos. Rincones, todos y recuerdos que se agolpaban en un momento en mi cabeza. Augusto Anogei. Adiós a nuestra querida tierra vasca. Nos acomodamos lo mejor que pudimos para poder visar toda la costa vasca, que con el día que hacía era un espectáculo soberbio. Pronto se nos presentó a nuestra vista Donostia, con todo su esplendor y en un aspecto para muchos desconocidos. Juntos los 3 en un abrazo vimos en silencio cómo desfilábamos ante nuestro choco. Fue un momento y pronto quedó también en la lejanía. Egunerokoa 1937ko otsailaren amaieran bukatzen da. Eta martxotik aurrera gerraren izugarrikeria jasotzen du bere argazkiarekin. Hauek dira argazkiak albunekoak, gerra zibilekoak.
Elgeta, Gernika, Zornotza. Album berezi hori San Telmo Museoaren bilduma zati da gaur egun. Haren edukia Euskal Herrian legionarien abiazioak Italiatik eta Kondor legioak Alemania Franco generalen indarri lagundu zieten bombardaketen ondoriak dira. Eta herri suntsituak agertzen dira, hala nola Zornotza, Durango, Galdako eta Gernika. Atal honetan, Pedro Murga eta Alejandro Goikoetxea ingenierik proiektutako Zinturon de Hierroren argazkiak daude. Zinturon de Hierro, Bilboko errementeria moduan defendatzeko babeste sistema bat zen, 180 bunkerrekin. Hemen ikusten duze bombak, hori jartzen du, Pentekoste zorientzua opa diegu gorriei, Viva Franco, Heil Hitler. Bomba horiekin herri eta hiriak sarraskitu zituzten, suntxiketa eta heriotza eraginez. Albunak Bilboko Hierriko hormaren argazki beldurgarriak biltzen ditu. Paredoi gisa erabiltzen da, fusilatuak daude eta argazkilariak balak txikitutako hormak erakusten dizkugu. Ebroren fronteko aire bombardaketen argazkiak, baita Madrilgo Unibertsitateko hiriko erekin suntsituan ere, hiriburua hartu ondoren. 1938 abuztuan, erakusketa bat hauek dira Ebroko frontea. Mila bederatzen da, hogeita mezortzian abuztuan, erakusketa bat egin zen kursalean. Frankoren tropek etxaiari hartutako gerra materialen erakusketa. Eta erakusketan Sigfrido Kotx Bengoetxeak hartu zuen, eta haren argazkiak katalogoan argitaratu zituzten. Eta amaiera gisa, aurpegiko operazioen zenbait argazki erakutsiko dira. Kirurgia eta plastikoko lehen zerbitzuak Donostiako ospitalean. Josef Easman Sihan, espezialista irlandarra, Jose Solerroi, zirujau katalanak, Zora Luze, zirujau plastikoak, eta Carmelo Balda, dentista gidatua. Robert Toisford, anestesiarekin batera. Sigfridoren argazkiak dokumento bakarrak dira, eta denak batera testigantza paregabea dira. Billy Kotxez Nobeiz, ordezue, berriro, Donostiako konsul alemana zen urte haietan. Gerra zibilaren errepresialetuak eta nazietatik ihes egiten zuten batzuei ihes egiten lagundu zuen. Dokumentoan falsifikatu ihes egiteko. Mason izeagatik bera ere epaitu zuten eta atxilotua egon zen, gerra zibilea amaitu baino lehen. Sigfrido Kotx Bengoetxearen lanaren beste zati garrantzitsu bat da País Basko liburua. Argazki bukolikoa, etnografikoa eta agian nostalgikoak dira. Bilbon, 1948an grabatu zuten luxuzko liburaren jatorrizkoak dira. 153 argazkiak osatzen dituzte tradizioak, gizamotak, dantzariak, pilotariak, ziragalariak eta baserritarrak. Eta era askotako errituak aurkitu ditzakegu. Herri batzuen argazkiak ere nabarmentzen dira interes artistikoa dutelako. Hemen dituzue. Etaria, Regil, Darroa, Okendo, Donostia. Mutriku, Saturraran, Donostia ere, eta Sagordotebigat Donostian. Bueno, hemen dago, hori da Sigfrido Kotx Bengoetxea egindakoa, eta bera bestea da Pascual Marin, pizka konparaketa egiteko, beste Donostiako argazkileri bat. Eta biluzea. Sigfrido Kotx Bengoetxearen paseiak Kurt Hilscher alemarenak gogoratzen digute, hori da. Sigfrido Kotx hori zen aitaren laguna, baita Ortide Txagueren paseiak ere.
Bueno, hau da Billy Koch Bengoetxea, Sigfrido Koch Bengoetxearen anaia. Argazkilaria ere, bere lana ez zituen inoz bere izenakin sinatzen, baizik eta denda izenarekin. Billy Koch Bengoetxea beste lan mota batzuk egiten zituen bezeurentzat, adibidez, ebakuntza kirurgikoen buruzko filmak, Salinas medikoentzat. Familia gaur gordetzen ditu filme horiek. Kirolari handia izan zen, futbolaria realean, 100 metroko Espainiako txapelduna, eta Madrilgo prentsa, Heraldo Deportibo bezala, Willy Koch izendatu diete behin eta berriz. Jabalinan ere, nabarmendu ze, 1929an Euskal Herriko txapelduna izan baizen. Eski, pelota eta igeriketa bezalako kirolak egiten zituen. Hori beraien argazkiak hori Parisen, eta hau da Alemania. Donostiako zinemaldiaren sortzailetako bat izan zen. 1953an eta lehen edizioan hartan epaimahaikide izan zen. Zinemaldiko aldizkari hil zenean aipamen bat eskaini zion. Hau da, agertzen zena. Aleba gogoratzen duenez, bera esaten duela beti, hay alemanes de Alemania y alemanes de mierda, naziei buruz. Bueno, Billy Koch Bengoetxearen bizitzako azken garaian eta gaixori zegoela Jacqueline emazteak hainbat jarduera egin zituen denda. Hori da Jacqueline. Bueno, Pablo Koch Bengoetxea optikoa zen. Aita hil eta gero optika ikasi zuen. Kirolaria, igelaria, boxelaria, zen Fortuna klubetik. Ikusten duzunez, Pablo Koch. Hori da, erdikoa. Bueno. Dendan lan egiten zuten 3 emakume, izendatu nahiko nituzke. Alde batetik, Mertxe Sueskunek laborategiko arduradunak, negatiboak garatu zituen, eta kopiak batzuetan argazkiak ere egin zituen. Bere Izpadorita eta Pepi. 1950ko hamarkadan, Jositxo San Sebastian haiekin lan egin zuten. Urte batzuk geroago Fotobertsan irekiko zena. Bigarren Mundu Gerraren hasieran, Koch Bengoetxea anaiak erroldatu dituzte, Wehrmachtek. Sigfrido Koch Hungariara eta gero Sobietar Batasunak, Pablo Errusiako frontera eta Willy Italiara. Hau da Pablo Koch, Errusiako frontean. Hori berak egindako argazkiak Ukrainian, Bigarren Gerla Mundialan. Billy, argazkilari lana egin zuen bere unitatean, hemen dago Billy, Italian. Pablo 2 aldiz zauritu zuten. 3 anaiak Dresden, hori da argazki hori Dresden egina, aurkitu zituzten Pablo zaurituta zegoelak. 3 frontetatik ihes egin zuten eta Pablo nazien konzentrazio eremu batean harrapatu eta sartu zuten. Eta handi ihes egitea ere lortu zuen. Bere bitarteko ez, 3 Donostiak elkartu ziren. Berriro, elkartu aurretik Sigfrido erresistentziako kide baten etxean bizi izan zen Baionan. Gerratik etorri ondoren eta errepreseleak izateko beldurriz, ohe azpian pistola batekin egin zuten lo anaiek. 60ko hamarkadaren erdialdean Urumea ibaian amaitu ziren armak. Hau dira bere amarekin, 3. Bueno, ez ziren Gerra Zibila eta Bigarren Mundu Gerra izan familia jasan zuen gerrabide bakarra. 1917an Europako gerratik ihesi Alberto Sommer Koch iritsi zen Donostiara, eta Alberto Sommer García argazkilarien aita izan zen. 1887an Hagen jaio zen, Westfalian, Alberto Sommer Koch. Lehen Mundu Gerra astean Alemaniatik irten zen, hasieran Kamerunera, hori aurkitu dugu, argazki hori da Kamerun dira Alemaniak eta da Koch familiko norbaite. Ez dakigu izena, baina dira Koch tarrak dira. Hasieran Kamerunera joan behar zuen ikastera, baina azkenean osaba Billy Kochekin Donostiara joatea erabaki zuten aitak. Argazkiak ateratzei
ateratzen ikasten du bere osabatik eta medikuntza ikasketak ere egin ditu. Zaragozan bizi den Henrik Hooker alemaniar argazkilari deitzea erabakitzen du. Eta lagunarekin batera, argazki estudioak osatu dituzte. Willy Koch izenarekin eta haren osaba baimenarekin 3 denda irekitzen dituzte. Madrilen, Bilbon eta Gasteizen. Sozietate desegin eta dendak itxi egiten dira. Alberto Sommer Gasteizen geratzen da eta 1922an Sommer Koch izeneko denda irekitzen du. Hor dezute argazkia, ikusten da Sommer Koch jartzen dula. Argazkiekin Gasteizko bizitza soziala eta kulturala biltzen ditu eta argazkilari erreferentzial bihurtzen da. Hemen lan batzuk dira. Sommer Koch lana garrantzitsua izan zen estudioan eta hainbat laguntzaile izan zituen. 70ko hamarkadan hasieran estudia ixtean Alberto Sommer semeak Arabako Foru Aldundia eman zizkion 400.000 negatiboa izateara iritsi zen. Hemen, Sigfrido Koch, Sommer Koch, argazkiak. Horiek dira, lekuona, Gustavo de Maeztu, pintorea, eta bere semea, Alberto Sommer. Pintorea, erdi arkitektua izan nintzen eta filmak egin nituen, eta azken batean Irving Penny argazkilari izan behar nuela komentatu zidan. Alberto Sommer, euskal argazkilari polifazetikoenetako bat da. Alemania egin zituen argazki egintza ikasketak, 1952an. Aita bertakoa zen eta zenbait proiektu sinematografiko eta fotografikoa garatu zituen hasieran. Afal taldeko kidea, lehen urte haietan argazkilaren lanetan aritu zen Balenciaga jostunarentzat. Hasieran, estudio bat irikizun Gasteizen eta gero Madrilen. Industria, publizitatea argazkiak egiten. Joan den mendeko 70ko hamarkadaren hasieran ABCren Dominikalean argitaratuko diren erretratu psikologikoa lantzen hasi zen. Erretratu horiek transizioko kronika bisual moduko bat izan ziren. Elkarrizketa batean, Sommerrek bere retratuari buruz hitz egin zuen. Konturatu nintzen nire eskuetan botere izugarria zuela. Batzuentzat kritika bat egin behar nuela, eta beste batzuentzat berriz kritika kriptiko bat. Bueno, hau dira, Aranguren, Alberti, Txillida, Zelaia, eta hori beste gauza artistikoak dira. Hori da Alberto Sommer Garzia. 1976 urtean, El Paisekin elkarlanean hasi zen. 1973tik 1974 bitartean lehen kaskografiak egin zituen. Hau dira kaskografiak. Teknika horrek, argazkigintzako paperean deformazioaren ondoriozko aukera formalak aprobetxatzen ditu. Argazkiak eraldatu eta volumenaz sartu. Bi horiek dira kaskografiak. Bueno, Sigfrido Koch Arruti. Sigfrido Koch Arruti da Sigfrido Koch Bengoetxearen semea. Sigfrido Koch Arruti Donostian jaio zen 1936an eta goiz hil zen 1982an. Bere pestrakuntzak bere garaiko lantegi garrantzitsuenetan ibiltzera eraman zuen, eta Sigfrido Koch Bengoetxea aitarengandik herentzia eta familiaren ukitu artistiko jaso zituen. Sigfrido Kochen honela zioen, normala da txikitatik argazkiarekin harremana izatea, hala ere nire bizitzan izan dudak kontakturik garrantzitsuena, prestakuntzaren ikuspuntutik pintura eta eskulturarekin da. Bartzelonan irakasle onak izateko sortea izan nuen, eta Kobreros, Donostian marrazkilari izateko sortea. Batez ere, aitaren eta Sigfrido Koch Bengoetxearen ondoan sortu zen. Sigfrido Koch Arruti askotan gogoratu zuen klaserik onena San Telmo Museora egindako bizita jarraituetan eta naturan egindako bidaia eta ibilbidean jaso zituela. Hori dira Sigfrido Koch Arrutiren argazki batzuk. 22 urterekin,
koloretako argazki gintzan aurrera egiteko asmoan Alemaniara joan zen eta AFA Gebar etxean hasi zen lanean. Handik, Smith & Smith laborategiria joan zen, Kolonian. 1971 Donostiara itzuli baino lehen Belgikara bizi zen eta hainbat argazkilarekin egiten zuen lana. Eta beka batekin ikasi zula. Prestakuntza urte horietan, kotxek filma material sentikorrean errebelatzen sakontzen du, eta bere iragazkiak egiten hasten da. Itzultzean, Sigfrido Kotxek argazkilari gisa lan egiten zuen Rasgo Grey Madrilen. Urte batzuk geroago Bilbon jarri zuen bizitzen publizitate argazkiekin estudio batean. Azkenean, bueltatu zen Donostia. Eta hemen daukago argazki batzuk, baserriak, jendea. Eta hau dira erretratuak Sigfrido Kotxenak. Oteiza, Txillida, Nestor Basterretxea, Aita Barandiaran, Gabriel Zelaya, Federico Krubig, Juan Garmendia Larrañaga eta Pedro Subijana. Norbaitek esan zuen Sigfrido Kotxarruti irudiaren poeta zela, 10 liburu argitaratu zituen. Eta, iaia bukatzen igela, eta beste Billy Koch, hau da Billy Koch Lubeli. Hau dira beste... Ez, hau dira Sigfrido Kotx. Bere azkeneko obra izan zen. Eta hau bera egindakoa, eta hau da aitarena. Eta, konparaketa. Aita eta semea. Enbor bereko beste belaunaldi bat Billy Koch Lubeli irena da. Pablo Koch Bengoetxearen semea. 70ko hamarkadan fotokazetaritza lanetan aritu zen, hainbat komunikabidetan. Koch Lubelik argazki denda bat zuen errenterian, Billy Koch izenekoa. Frankismoaren aurkako militantea aktiboa behin baino gehietan atxilotu eta kartzelaratu zuten. Haren argazkiak artikuluak ilustratu zituzten frankismo, Europako ezkertiarren hainbat aldizkaritan, eta demokraziaren lehenen urtean, eta batez ere Donostian eta Gipuzkoan izandako manifestak erakutsi zituzten. Lagun batzuen esku utzi zuen Billy Koch Lubeli bere argazkiak poliziaren esku erortzeko beldur zelako. Gaur egun bere artxiboa galduta dago, bakarrik 3 argazki horiek gelditzen dira. Azken belaunaldia 3 fotokazetariak osatzen dute. Sigfrido Koch Bengoetxearen 3 bilobek. Edurne Koch Elizegi. Edurne Koch hasieran familia Kondarbikalean zuen estudian hasi zen argazkiak ateratzen, eta gero urtez luzez egon zen Euskaldunen egunkarian argazkilari gisa sartu zen. Hori da Edurne Kochenak. Nagore Koch, bere ahizpa, 19 urte zituela Bartzelona joan zen argazkilaritza ikastera, aitaren, aitonaren eta berre aitonaren urratsei jarraituz. Jordi Garziari estudioan lan egiten zuen. Integral aldizkariako argazkiak ere egiten zituen eta beste batzu gorputz eta adimen gisa. Beste argazkilari batzuekin ere egin zuen lana. Esate baterako Imanol Sistiaga, Bartzelonako Paseitarra Enmueble aldizkariako lan egiten zuena. Prentsa izan zen Bartzelonako beste leku bat, eta La Vanguardia periodikoa lagundu zion. Hauek dira Nagore Koch Elizegi egindakoa. Antza dauzkate bere aitarenak. Hau da konparaketa, hori da aitarena eta beraiena da bestea. Eta, bukatzeko Justi García Koch. Hori da azkena eta bera argazkilaria da. 80ko hamarkadatik gaur arte argazkilaritza profesionala
profesionalean aritzen da, hori da. 25 urte prentsa argazkilaria, bai El Mundo egunkarirako, bai taldeko aldizkarirako ere. Publizitate agentzian erakunde pribatuak eta publikoekin eta inguruko enpresekin ere kolaboratzen du. Eta, bueno, hori da beste bere proiektuak, hau da Donostian egin zuna hori erakusketa bat, Kutxa Bulebarra aretoan, hori da beste hori aurkeztu zula Galeria Etxeberrian, Industria Arkeologia. Eta, bueno, eta ja azkenaia Marko Bialon-Kotx, hori da bere argazkiak, eta, bueno, antza dauka bere beste kotxtarren argazkiak. Eta, bueno, eta bukatzeko ja, hemen daukagu erretrato batzuk, Sigfrido Kotx Bengoetxea, Billy Kotx Esnoveix, Sigfrido Kotxarruti, Alberto Sommer, hori da Guridi, da Sommer Kotx, Justi García Kotx eta Sigfrido Kotx. Eta, bueno, honekin bukatzen dugu. Eskerrik asko. Bueno, galderaren bat edo... Bueno, eskerrik asko, Juantxo. Bai. Pixka bat liosua da, hainbeste Kotx eta Sommer eta nik uste dut denentzako izenak ezagunak direla, binon argi geratu da saga handi baten aurrean gaudela. Bai. Ni galderatxo badaukat, ez dakit Sigfrido Kotx Bengoetxea, bere profesioa argazkilaria zen. Hortaz bizi zen edo jarraitu zuen bere atearen dendarekin Donostian abenidan edo nola izan zen? Ez, bai, bere argazkilaria zen, eta ikasi zuen Alemanian eta, bueno, denda jarraitu zuen, dendan zegoen hori abenidan 51 batean, eta han ikasi zuen, eta hil arte bere hil zen, nik uste, 1973an, hori itzi zuenean hori denda, bera hil zen, bai, baina, bueno, bai, bizitza osoa. Eta bere semea hasieran hori Sigfrido Kotxarruti, bai, baita ere hasi zen ikasten, lanean eta dana, bai. Bueno, eskerrik asko, etortzeagatik.